Hementxe dugu beste protagonista bat, Frantxis González Etxabarri, Hondarribiaren ordezkaria. 7. momentuz ez dut uste ustekabekorik izango denik, errespetu guztiekin lanean adirinentzat noski, baina zuentzat helburua bete da. Justu uste baino larriago, ez da? Bai, egia esan nahiko sufritu dugu, pentsatzen genuen, lasaiago eta gainera aurreko lehenengo luzea ikusita, ikusten genuen hortxe geundela favoritoen artean, baina gero bueltako luzea nahiko kostatu zaigu eta azkenean nahiko larri ibiligea sartzeko. Nahiko harrigarria izan da, poparian ongi moldatzen zarete gehienetan eta gaur sufrimendu hauek pixka bat keskagarriak ez dira? Badakigu gaurko estropada nahiko estropada berezia da, urduritasun handia eta ez dakit zer gertatu den, baina egia dena ikusi da bueltako luzea nahiko kaskarra indugula. Oso ondo, eskerrik asko, txartela eskutan duzu eta horrek balio du. Vale. Mikel Orbañanos, Hondarribiko arraunlari eta entrenatzaile gurekin aurpegi zurrun xamarrak, tira, oso gutxigatik, 7. Bai, ala da, egia esan lana ondo indeu, baina geho barruak apizkator fallo pizkat indeu, eta alare, guztua, 7. galako, zorionak, sartu gehan da nahi, eta larri, baina behintzat barrungea eta posik. Baduzu ezuek estropada honekin, Martin Galaren bat, beti hor indartsuenen artean zaudete, sartu ere askotan sartzen zarete, irabazi ere bai, baina sufrituta. Bai, ala da, ez dekit hori hasieratik esan dugu, errespetu handuko estropada da, eta aldortatik ez geha konfiatu, da aldortatik, lana baekigu ondo inbertala, parrun izateko, eta iruditzen zait, kanpoan nahiko txukun jungea, urpizkatein dugu, kanpoak eta igual horren erruare izan da barru ez gala horren ondo etorri, baina iruditzen zait, ekigula barru hobeto etortzen gaur etorri gana baino. Hau pasada, orain beste kontu bat izango da. Bai, ala da, guain ja bi gandek horri izango ja, eta borroka iteko prest etorriko gea, eta ondo bateratzea eskigun. Urte guztian ligan, Castro aurretik ibilizaizue, baina txapelketan erakutsi duen bezala gaur ere Kaikuk erakutsi du, hor behar duela eta irabazi beharreko kontrario gogorrenetarikoa bera izango dela. Bai, ikusita udara nola jundan bai Castro eta bai Kaikuk talde hau batera unen ikusia beste gainetik koska bat daudela eta aldortatik behak igual izango ja favorito. Baina, estropada batzutan eman dio gerra eta aldortatik saiatuko gea aldan mailik onena ematen eta beraiekin aurreko plaza horietan izaten. Hondarribiko jaiak ere izango dira, handik iesi izuet Donostialdera? Bai, urtero tokatzen zaigu Hondarribiko jaiak eta aldortatik arraunarik meritu handi jau jaiak alde bateko utzita hemen egunero bitzekan lanen jarraitzia
baina, bueno, hori urtia azteako badekigu, da alde hortatik, oso pozik barrun gehalako. Zorionak. Bale, eskarrik asko.